Bazen behin, pertsona gazte bat, basoa lanean jo nahi zula eta antxe jontzen bere aizkorakin. Eta lehenengo egunin, nausiak esan zion, bitu, hau da zu eremua eta hemen altzen zoiz duzia bota eta zoiz bako txeko, hainbesteko soldata. Bale, egun hortan hasi zen goizin, dinbidan ba, osasun errekua, bazakin aizkora nola erabili, eta erki, egun hartan 18 zuaiz bota zituen eta ongi. Uaza nausia, oztikan, mute, erra, jaioa jaz, ongi, zorionak. Bihar alako ordotan eta urrengo guni jontzen, gue aizkolaria, eta arrotasunakin eta gustua zebilen hortan, zuaiz gehiago botan hagin, hasi zen dinbidan ba, eta 12 zuaiz bota zituen. Eta nausia batu zion, atzo 18 hor 12, biharko eguna atorko da, eta nahi saiatu gona, goizu jontzen, 2 ordu goizu, beste lankide bino, eta eurrin hasi zen, bino, eguna bukatu zen, eta 5 zuaiz bakarra bota zion. Eta ja laugarren egunin, jatak gau ez ontzenan, bestia inorra azaldu horretikan, eta langile torri zineko dinbidan ba, bazkaldu gabe, eunta gobaitu zen, eta zuaiz bakarra botzia lortu zuen. Eta nausi galdetu zion, izu, zenbat, bota azkiuzu hor zenbat zuaiz. Behitu, ikusizu nola ituna zen, ikusizu ze hor dut antorrena zen, ikusizu gogu gautela eta ne almen guzia hartautela, zuaitz bakarra bota dut. Eta nausi galdetu zion. Aizu, eta zenbat denbo eskainizu aizkora zorroztiri? Hau, ipui hau ikaragarria. Zenbat denbo eskaintzen dugu guk deskantsatziri, atxeden hartziri, indar berritziri, zenbat denbo irrifarra itiri, zenbat denbo nolabait gure gorputzak indar berritzeko berdun horrei, zenbat denbo gure energiak indartzeko berdun nahi, zenbat denbo eskaintzen aldiogu bate. Kontzientea? Horrei denbora eskainizkio, batio bentajak, egola zuaitzik ez dugu gotako. Denbora eskainizkio, gu ekilibratu egongo gineak, gure edalontzia guk benetan desio dugun edo benetan nahi dugun edo benetan sentitzen dugun hortaz betiago lehoke. Eta gu edalontzia hortaz beti galimado, zeateko da edalontzitik. Dakaguna. Ez dakaguna ez dateko, Dakaguna. Beraz, proposamena, aizkora zorrozteko denbo eskaini.